inmersio politika erabat bidegabea eta zentzugabea da. Gaur egun sekula baino zentzugabeagoa. Horregatik urtarrilaren 14ko manifestaldian sala dezazun eskatzen dizut. Nik salatzen dut. Kartzelera joateko egiten den kilometro bakoitzaren ondorioz, preso senide zein lagunei eragiten zaien sufrimenduak, herri honetan oraindik ere sufritzen ari garela adierazten du. Ez ditugu kilometroak kotxez, trenez edo abioiez laburtu nahi. Gurekin behar ditugu bizirik eta etxean. Horregatik, ni ere urtarrilaren 14ean Bilbon izango naiz. Nik ere, salatzen dut. Presoen giza eskubideen defensa, urtarri bilak 14 Bilbora. Fuera excusas, fuera vengada. Bizikidetza errotzeko, pertsona guztien giza eskubide guztiak errespetatu behar dira. Por eso yo me sumo al llamamiento de Sare. Por eso yo estaré en la manifestación del próximo 14 de enero. Porque hay que respetar los derechos humanos de las personas presas y de sus familiares. Ni salatzen dut. Egin dezakedan gutxiena delako, salatzen dut, eta urtarriaren 14an Bilbon salatuko dut. Langileak historia zehar beti izan gara aitzindariak eskubideak eskatzen. Horregatik ere urtarrilaren 14an presoen eskubideen alde Bilbon egongo gara. Salatzen dut. Azken botia, gora Sevilla.